Limoizko jogur bat, 3 arrautza, irina eta lebadura, abuelari txorrotada bat, ondo dakigun modura. Gero azukreak du masa hori, goxo usteko ardura. 35 minutu izan, 180 gradura. Bizkotxo usaina sumatu orduko, joaten zait niri tristura. Besarkada bat 10 segunduz, irribarre bat handia, etxera iritsita izatea, prestaturik bazkarian. Sofan siesta bat baskalostean, 6 minutuko saria. Jeiki gozaldu lokartu jeiki, ta bigarren gozaria. Beheko sua piztuta ari begira igaro nagia. Euskal Herriko mendi magalak, 4 goiarkaitz, arakatzea goitikan bera, behin bakarrik ez ta berriz. Salda bero bat hartuta ez da, negu hurbila horren gris. Beinola ertzainek ondo asmatu, zuten lotzean hainbat hitz. Bizitza honek dituen plazer, txiki hauengatik ez balitz. Bizitza honek dituen plazer, txiki hauengatik ez balitz.